Paulo 2021 batean, etorri zen aurrenekoz, 17 jasoaldi egin zituen, bere aurreneko plazetako bazuen gainera. 2022an 22 jasoaldi eta 3. azken 2 urteetan, 2. izan da Urraren atzetik, 2023an. 26, iaz, 27 eta 2023ko hartan, Urrarekin berdinduta. Norbere pisuak erabakitzen du horrelakoetan, eta larri zen Urra, gogoan dut, Jose Ramonek beste bat eskatzen, eta azkenean... Ointxe dugu agarai, eta honek zifra buruan ekarriko ditut, ointxe ikusiko dugu lanean. Bai, eta aipatu bezala urtero bere marka hobetu du, aipatu duzuna bere marka gaur buruanek izango du, eta ziur 27tik gora egongo dela. Ze goxo. Bueltan. Ze goxo. Eta jasoaldi pila hortara joateko aixe jaso behar baita barria. Hau beste kontu bada, beste ritmo bada ikuste duzu, azkar sartzen ari dela harrira. Bai. Zenbaki horietara iristeko sartu beharra dago. Ikeragarri goxo jasotzen du gainera. Goxo, bueltan. Burua makrutzen du, erabat harriari begira, konzentratuta guztiz, Paulo. Hau ere ongi, baina bestea bainiken, gerrian jira eta sartu, oso goxo iten dio. Honek harria baino ez du ikusten une honetan. Harri bat uzten du, bestera gerturatzen da, harriari begira. Sekulako ritmo hartu du, Jarri mutxura baina. Oso ondo, ez hori atzen. Horiek, oso ondo. 6 minutu eta 16an. Beiratu, zer ritmo hartu duen. Ez dakit, kapaz izango den ritmo horri eusteko, baino... Ritmo horri eusten baino, sekulako jasoaldi pile, eman behar ditu, Egungo txapelduna da harri txikiekin. Urrak ez zuen parte hartu. Baina... Hasi aurretik ondo zegoela taulakoak esan ditu, Ondo zegoela, gustora zegoela, eta pixu hartuta konfiantzakin bezala, eta erakusten ari da. Goi mailako harri jaso zaila egina dago, Paulo. Bai dutik, Goi mailan gainetik, bai, Eta zalantza bat, eta zeuk aipatu izan duzu, harri handi egin ikusi nahiko zenukela. Bai, zeatik 110 kilo data, 110 kilo data, honek nahiten nahi ez 200 kiloko harritoiek oso ondo erabili behar lituzke. Da ikusiko dugula, pentsatzen dut egun ematean, Joatzeatzen, hori. 10 minutu eta 14. Eta beste harri batekin ere, bai, albizuri handikin ere gustura ikusiko nituzke. Eta txaloak, jendea hartu da, oso lan ona egiten ari dela. Oso ona ere. 11, 2 minutu eta erdi orain. Eta honekin xua bexago, baina behir zaizu urrengo harriari, ze bizitasunez egiten dion behiti bultzatze hortara. 12. Nola sartzen den bizi, jauk. Botatzeatzen. Jesus. 13. Eta orain 3 minutu. Horiek eta. Tak. Joatzeatzen. Horiek. 14. Eta lanaren erdia gozatzerako 15 izango ditu. Lan erdiak denbo zitiako. Pentsa, hori 30ko erritmoa da, kendu bat 29, lehen esan dugu, berea 27koa dela markarik honen. 15. Eta orain 3 minutu terdi. Denbora erdiak eta 15 eginak. Hau maila ematen ari da, plazarik plaza. Ikeragarria. Paulo. Masei. Lehen esan dugu, Urrak Mikelek egindako lan ikeragarri batago gina, baina begiratu gaur zeiten nahi den, Pablo. 17. Harri hauekin askotan esaten duguna,
Eta batez ere, irabazteko lehian zabiltzanean, ez da, harririk ez galtzea. Hori da, Harri oso galtzeak. importantea. Hor estuan zaudela batek gristaiki izu, eta kabo, ja galdu duzu dena. 18. Noradoa Paulo gaur. Da ondo, ikusten da ondo dagoela, Jende hasi da berotzen, burrumba erentzuten dugu atzean. Buah, 19, 4 minutu eta erdi orain. hoita mar bat ikusten azkiot, Hogei. Lehen ikusi dugu, Jose Ramonek neskekin ze taktika erabili duen, 5 minutura bitarte Bai. erritmo batean, eta Bai. gero libre. Eta ez dakipa, oraintxe 5. aurki. 21. Nor ritmo horri ze bizitu liteke, bai, zer gehiago, baina... Ba, hause, hemen orain eman dion atxeden labur hori ez ematea, hortxe legoke. Ea zer erabakitzen duten, 22. Jo, Bai. Venga, no se hace. pas, Oye, ¿qué tal? 23. ze ikusi behar dugu? Handia ikusten ari Ze gara. ikusi behar dugu? Handia ikusten ari gara, bizkortu dute ritmoa, azkarragoari dira Iñaki. Hilo bizi. 24 minutu eta erdi falta. Eta zuzenean harrira. Eta zuzenean harrira 27 bere markarik onena, 25 minutu eta laurden falta. Begira ba. Ez dago atsedenik orain, sartu harrira. Jesus. 6. minuturako 26. Haze presioa sartu behar dio. 30 esan dut eta... Urrari. 30 esan dut eta... 27 berea berdindu du. Iazkoa berdindu du Paulo. Hau 28. 40 segundo falta. Zer da hau? Beste hiru baiet. Erlojuari begiratu dio berak ere. Banaka. Gehiago tirata 29 minutu erdi. Hau jarrotzen badu, bestea buenta motako du, eta... Beitu. Urrarena berdindu beharrote du, ba? Bai. Berdindu beharrote du. Bai. 30. Sufritzea. Beste bat, 15 segundo, badoa. 10. Hortxe buentatzekoan betetzen ez badu. Urrarena berdintzear da. Ez genuen askorik uste. 30 jasoaldi. 30 jasoaldi. Zein zan da hau. 30 jasoaldi. Baina. Ikeragarria. Urraren ikusi genuenean Iñaki, zuti jarri ginen danok, zina zein zan dago esan ez. Begira, Paulo. Zesan behar dugu. 30 jasoaldi. Ene. Eta orain, Mikelek euki behar duen presioa. Ikaragarria. Begira, Paulo. Hasi eta buka, harriri galdu gabe, galduta etzen 31 iritsiko. Harri jasotzearen historian momentu berezia da, hau, Oso. Oain dela irula urte egindako marka ikeragarriaren berdinketa beste batek. Eta bain Mikel lanera. Ara, Paulo. Hor buruarekin keinu bat eginda. Iz eta bigarrenari, segi. Esan dugu lanaren erdiak eginda 30ko erritmoa zela, bat gehiago sartu du. Azkenean bigarren erdi horretan. Azken aldian Pablo ibili da pixu jetxita igota eta negaldetu jo. Eta harri hauekin ibiltzeko pixu hartuta eta bai, gustora nago. Eta beitu. Galanta sartu dio orain urrari. Mikel Lopetegi urra. Presio 103 kilo eta 600 gramo. Gaur irabazteko urrak 31 behar ditu. 31. Alegia. Lengo onena berdindu beharra dauka. Bere markarik onena 2021 batekoa berdindu beharra dauka urrak. Ze ikusi behar dugu. Orain beste aldera begiratu du. Ze ikusi behar dugu. Azpia zutzen badituen ikusteko. Han markagailuan dago eta ara begiratu du urrak ezkerraldean, bere ezkerrean antxe duzu, 15 segundo lanean hasteko. Galante ikusi dugu, ea urra orain. Txapeldun handi bat daukagu aurrek aldean eta behartuko da, eta bueno, az eskaintzen digu.
Iratiarrian ere egundoko egin zuten Paulok eta Urrak. Azkenean pisuagatik irabazi zion Urrak. Ea. Hone burura ekartzen dit Carl Luis da Mike Powell saltuan. Batek 85 besteak baita. Momentu arte. Segundo gutxi barruan biek munduko errekorra bat duten. Sekulako Eta kriston ritmo hartu du, Mikelek, Sekulako maila ematen ari dira arre jasotzeari, bi mutila hauek. Begira zein duen, 42 segundo zazpitik, lau. Posible alda rimontan ahontatzea. Eskola berekoak. Bost aurreneko minutuan. Ikeragarria da rimo hau, Ikeragarria da. Zazpian, zabal. Atzenean besoak eta eskuak eta atzaparroi egin harriari hartzeko eta ez da puntsu kontua bakarra. Begira nola hartu behar dion harri horri. Baina gero goian, botatzen du sentitua, Egon eta... Egon da, dena batea. Ez baina, egon esan eta aurre hartu dio Mikelek berak. Kontrako ere ikusi izan dugu, sartzeko esan eta sartzen ez. Eta 2 minutura azpitik, ja, 10garrenari ekin dio. 2 minutu pasatxoan 10, bai. 35 erritmoa litzateke, kendu pare bat 33, esan erritmo horretan ezinezkoa da. Eustea, ala iruditzen zaigu, baina hainbesteko gusten ari gara. Bai. Asko falta baitzai oraindik, asko. Bitardia maikari altzen da. Amabi. 2 minutu eta 40 orain. Berehala ikusiko dugu. Bildur biskoten maitxeit harri honekin aterera horretan, behaz muturrak eta hiltzea, atzeneako ja, indarrik gabe gelditzea. Honekin ja, heltzeko badauka hor, zoko une pixko bat, eta hoekiago, baina beste honekin? Lan erdietara iristerako behar bada harri bat kenduko dio. 14 honekin. 15 izan ditu Paulo. 25 segundo falta 3 eta erdirako. Bai, honek 15 jaso eta pasa denboa gelditzen zaio. Ordu laurden baten barren ez ikusten nahi gehan. Ia harri bat aurretik, ia. Bai. Zeratik 3 erdirako 16 garrena egin idiota. Oraintxe 16 garrena. Bukatu egin behar du orain, beste 3 minutu eta 15 segundo orain. Azazpi, zein baino zein hobea. Venga, Zortze. Zegerri garrotea baina dion, Beste 3 behar ditu. Gaurko txapela eramateko. Beste 3 ez, beste 13 alegia. Orain 12 eta 14. Bere marka hobetzeko. Urrak berdindu, Paulok berdindu berri marka hori berdintzeko. Ez da geldirik egoteik, Ez da geldirik egoteik. Hau da lehi hau. 21. Nork esan zuen Jose Ramoneko 25 jasota, bere eskolako 2 mutilek lan hauek egitera etorri bat zuen.
5 minutu orain, 22. 2 minutu. Asko da, asko da. Hile edo bizi hortxe, venga. 23, orain bizkorrago sartuko dira. Bai. Baina... Hogeita lau. Minutu terdi. Zazpi behar. Ikeragarri. Hogeita bost. Baina, bestea jasota ere atzeneko minutun beste bost jaso behar. Esango nuke Paulo garai honetarako azkarrago sartzen ari zela harrira. Esango nuke. Irudipena. Hogeita sei. Bost behar ditu. Minutu pasatxoan. Orain sartu da, azkar asko. Bai. Buruarekin ez ere esan dio, hogeita zazpi. Baitu. Orain bai. Baditu. Orain ez da atxerenik hartzen ari. Non da baten bat ateatzen ez zaion. Ezin du uksik egin, hogeita zortzi. Paulo nundabil. Hementxe, lurrean, albuhan eserita hor dugu. Paulo eserita da hemen lurrean, lankideok. Hogeita bederatzi, 2 minutu falta. Bai. Orain belauniko jarrita da Paulo bera ere. Hogeita hamar. Beste batekin txapeldun da. Hortaraxe. Hortxe betatzen badu. Eta hogeita hamaika. Eta Kitxo, eta berriz ere berdin. Eta Paulo. Hementxe da Paulo. Albo atxalo garizaio Paulo. Hori da lehia. Eta hortxe duzue. Batetik Paulo txaloka, egin du alako keinu bat, berriz ere berdin, ira eta harrian bezala xe. Olako lan hauek ikusteagatik bakarragatik ere merezi zuen. Jasaus. Ikaragarri urra, Mikel Lopetegi urra. Leheno ikeragarri egin zuen da gaur ere bai, zuen presioarekin, hau da plazagizona, hau da. Jesus. Biek, zein baino zein. Zuk esan duzu, presio latza. Presio latza jarri dio Pablo eta gainditu presio hori. Eginez. Entzutekoak izango dira, gero. Zaletasuna iteko lehiaketa. Eskaini digutena. Batak zein beste. Begira. Urrak bere markarik onena berdindu du 31-arekin. Zergatik aurretik Paulo Azpiazuk 31-arekin urrak egina zuena berdindu duelako. Eta norbere pisuak agitzen du berdinketa dagoenean Paulok 109 eta urrak 136 6 kilo gutxiago. Mikel hasi aurretik esan du, txapelduna handi bat dugu eta behartuko da. Eta gaur ere erakutsi du txapelduna handi bat dela. Presio horri aurre egin eta zelan egin duen. 3. Aimar Galarraga 20rekin, 4. Odei Iruretagoien naiz eta 4. 19rekin, 5. Gorka Etxeberri 17 jasoaldi egin da. Eta estreinakoan ondo Iker Sojo Arabarra ere 14 jasoaldirekin. Mejora handia